Imaginatzen alduzue kontzertu bat biolakin, adibidez, Milango eskalan. Edo zergatik ez Berlingo Filarmonikan. Edo bestela hementxe bertan Zukal Herrian. Musika ederra da hemen, Milanen, eta baita ere, ospitale bateko dialisi gelan. Kaixo lagunak, eguerdion, eta irati gainean ongi etorri, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Ze soinu polita, biolana, Bai. Bueno, zuk ateatzen diozuna biolai, ez da? Nik enioke olako ikateako eta. Badakit ibiltzen ziala ospitaletan, bai gaixuei, eta beraien familiei biola jotzen, ez da? Bai, oso esperientzia polita gustatzen zait asko, joatea. Askotan jutezea? Ba, bueno, barikuro noa, astero noa, goizetan. Oso ondo. Bueno, eta, zuk alden zemuz moldatzezea? Bueno, saiatzen az. Bai, saiatzen zea. Gaur ikusiko dugu, zemuz saiatzen zen. Biola bezain ondo aberkotzen Ez. Bueno, bion artean algun talde hona ingo dugu. Vale, Ados? vale. Bueno, ikusiko zuek gaur errezeta berezia ingo dugu. Tokboka, ondo esan dut? Badakizu gaina korearrez aiziala ikasten. Beo, Nola esatea? zain dau, tokboki. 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 Ikusiko zuen, errezeta ederra, eta gonbidatu paregabia. Bueno, lagunak, eta irati, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gehan, errezeta korear hau iteko garaia, bale? Tokbokia. Ados? Hain naiz ikasten. Bueno, hemen dakau, dashi. Dala saltxa bat oso berezia, behek erabiltzen dutena, hola, arrai lehorrakin, gero alga lehor batzukin, eta hautza ere bai saltzen dute, uretan nazten dezu, eta saltza berezia hau da. Salda erabiliko deu, ingo deuna da lapikoan bota, bertan botako deu, sesamo olioa, soja, eta hemen dakaun tomate berezi hau. Bakizu zer dan tomate hau? Bueno, hau da kotxugan. Hori ondo esan dut, hori zakizu. Bada tomate bat oso pikantia, baina aldi berian gozua ere, bai. Marmela dantzeko bada, nastuko deu, eta honek emango dio zapore mordo bat gaurko errezetai. Gero, saltza hortan bertan egosiko ditugu tipulina, azenaiua, baratzuri, eta hau da tipula txinatar bat. Ingo deu, lehen da biziko azalak endu, txorten eta sustarrak endu, puxketetan, eta dana saldan bertan goxatuko deu. Behin hori goxatuta da honian, hemen nudel zaue sartuko ditugu, dala pasta bat arrozakin indakua, gero bertan sesamua botako deu, eta hor dakau patxoia, txipiroiak eta arrautzak. Arrautzak egosiko ditugu uretan, gero moztu eta gainen jartzeko, txibilak salteatuko ditugu eta bukaeran bertara bota, eta patxoiakin berdin ingo dugu. Juliana moztu, salteatu eta gehitu ere bai. Ados? Ondo. Bueno, eta hau esan da, lanian jarri bihar geha. Lanen jartzeko nik saltza martxan jarrikoet, adibez tipulinakin jungo naiz eta tipula hauekin, eta zuk baratzuria. Honi, baratzuria eta baita ere lagundu gara zu azenaioakin, bale? Vale. Zuritu, eta geho pusketetan, Vale. Ze, para hori atetzen zaizu? Ez. Ah, bale. Bueno, geho batzu ja, lehen da bizi horrekin hasi, eta geho gerokua, bale? Vale. Bueno, kontatu pixkat, ze proiektu polita egiten nahi zeana, ez da? Bai, Ze ospitaletan ibiltzen zea? Galdakako ospitalean nabil. Bale, Babitu, ospitalera joatenaz goizetan, barikutan, bai. eta gotenaz 3-4 ordu jotzen hor, paziententzako, Bai. eta medikuentzako, eta, bueno, familientzako bebai hor dauzenak pazientekaz. Eta joatenaz horra jotzera, ze, bueno, proiektu hau hasi zan berez, ideia eukin eban, duela 2 urte edo pasaren urtean ondinoko nengoenean institutuan. Eta nik ikasi dut
batxilergo zientifikoa, baina jarraitu dut nire musikako formakuntza, jarraitu dut arratsaldetan. Joaten nintzen goizean institutora eta arratsaldean musika, no? Eta orduan, nahi neban, modu batera edo bestera nahi ban juntau zientzia eta musika, orduan pentsatu neban horrelako proiektu baten. Zu garatutako proiektu bada. Hori da, bai. Ze ona. Baina, klaro, gero hau nik komentatu nien gurasoei eta familiari eta gure agendun modu bat aurkitu egiteko errealitate, eta orduan nire familiaren ezagun batek egiten daulan Galdakaoko ospitalean, eta ja jarri ginen harremanetan aiekaz, eta gero, nik komentatu nien proiektua humanizazio departamentuari, hor ospitalean. Vale. Eta gustatu zitzaien asko. Joder, nola ez. Bai, baina, klaro, ni... Eta zertan da zegan proiektua, zertzan aurkeztu zenduna? Ni ja nintzen horra, eta ondoko 17 urten euskan. Bai. Eta orduan behar neban, eukila 18 azteko egiten. Orduan, komentatu nien, neukala proiektua jotzeko pazientei, baina egiten da ospitaletan jotzea, baina egiten da normalean gabonetan eta horrelako. Bai, egun berezitan. Bai, hori da. Badak egiten diala, futbolariak batzutan, paiasuak ere ez da, hola. Eta, klaro, nik nahi neban, egin ez bakarrik behin, joan nahi neuen askotan, ospitalera. Eta zen nahi neuen musika izatea ospitalan parte, terapian parte, más o menos. Eta orduan komentatu nien eta gustatzen ziren, eta hasi ginen ja. Horrez geroztik. Eta, helburua da, hori, terapia bat izatea, eta ongizate bat sortzian gaixo daudenentzako, eta inguruan daudenentzako, ez da? Bai, partekatzea. Ona. Bueno, eta bertan, ze kantu jotzen dituzu? Zeatikan, biolakin, modu askotako kantuak aldiagota, ez da? Baitu, ni jotzen da musika klasikoa, baina... Edan nahi merde balde berdian, bale, baitu, Honei, sustarak endu. Haure, bai, eta nila onduko zu, lehen da bizi eskua goian jarrita hola ez mosteko. Hola in. Eta baitu, guain horrela da hola, naha sola. Txikitu. Bai, txikitu. Baina, binaka edo inaldo panaka. Moldatzi zean bezala. Venga, vale. Venga, binaka. Aldezun finena, bale? Vale. Bueno, kontatu, aiz ginanakin. Baitu, ni jotzen da musika klasikoa, baina... Claro, hasi nintzen joaten ospitalera eta jotzen ebazan nire obrak, musikako obrak. Eta konteraten nintzen jendea aspertzen zala apurtzu bat. Claro, melodia batzu dira, pues, no sé, oso klasikoak, no? Eta jendeak ez dauz ezagutzen. Orduan, konturatu nintzen jodean ebazala abestiak jendeak ezagutzea. Eta horrela kantatu alizateko dozeu zer. Eta orain, bakarri jotzen dut pop. Eta abesti euskaldunak. Bai. Osea, pop edo... Adibide bat jartxarren? Abaren txikitita. Edo aleluia. Eta pelikuletako bandape, bai. Bikain. Eta biola jotzen dezu, aldiberian abesten dezu ere bai? Que ba. Etzea gora tortzen, ez? No. Nik hori ez diotein. Baina, batzutan jendea bai kantatzen dau. Entzuten dauenean melodia bat. Eta esaten da, behitu gau da nire ezakit, gazteriako abesti bat, edo lako, jendea emozionatzen da, gehienetan. Eta ospitalen, zelekutan jotzen dizu, behaien gelatara jutezea, o gela berezi baten, edo pasiliotik jutezea eta jende ateratzen hasten da, edo nola egiten duzu? Baitu, barikuro noa, 3 unitate ezberdinetara, ospitalekoak. Eta adibidatzu bat dira, lehen esan duzu dializiz, bai. Onkologiako pisua, ze hori da, da pisuka. Pisu bakoitza da, gauza bat. Eta pisu horietako bat da onkologia, dago bebai radio, kardio... Eta minbizia dakanten lekutan. Bueno, no, baina egiten dut como tour bat ospitaletik. Eta egotenaz mota guztietako pazientekaz. Batzutan jartzenaz pasilloan, eta oso kuriosa da ni jartzenaz leku baten. Eta pasilloan dauz gelak, eta ikusten da, nola, pazienteak ateratzen dira, ateratzen dabe burua holan. Entzuten da bena musika, ateratzen dabe burua, eta ez gertatzen ari hemen. Eta geratzen dira entzuten batzuk. Edo batzutik entzuten dabe bakarrik aien gelatik eta jazta. Eta erreakzioak horiek izaten dira, jendea bentsat postu iten dezu, ez da? Jendari gustatzen dako, bai. Orokorrean, bai. Bikain. Bueno, horrekin ondo, ez da? Amaitu. Ezin hobe, bale. Oain baratzuri ale bate bai, zuritu, bueno, pare bat, eta xerren almoztu ere bai, bale? Bale, ondo. Bale, hau garritzeko, bakizu nola? Bai.
aurkin du. Bai, nite jotena da betu, Atzekaldeak entzi jotola, eta gero, golpe bat emate jogu. Eta ja erresago kentzen zaio azala, bale? Bale. Venga, zure kontu. Bai. Hartuko temene azena joa, bertan sartuko deu, eta hemen ja saltza berezi hontan, badakau barazik egosten, dijo aztela. Ingotena dere bai hemen, arrautza jarri martxan, eta bago astxietek itxarraka. Bueno, eta Irati zuri, hau proiektua bintzen duen, zergatik gustatzen zure bai, ikustea hor gaixuei edo ospitalen dauden jendeai, nola posten dian ikustea horrek betetzea izu? Bai, a ber, azken finean ospitalean dauen jendea, ez dau erosoen, hor. Ez da... Ez daude nahi duelako. Hori da. Orduan, jendeari posten dio entzutea gauza bat, normalen ez da bena entzuten. Eta sentitzen dira oso ondo. Ze, klaro, momentu batez aldabe ahaztu gertatzen zaiena. Bueno, ahaztu igual ez, baina da oso momentu berezi haientzako eta familientzako bebai. Ze, klaro, oso zaila da egote hospital batean. Orduan, bai. Esaten dute betu bizitza honetan, normalen arazo asko dazkaula. Bai. Usten deula. Hori da. Dazkau igual bi arazo, hiru arazo, lanian, bikotekin da. Baina gaixo zaudenian arazo bat dakazu. Hori da, claro. Arazoa da gaixo zaudela. Eta horri buelta eman bihartzaiola, ez da? Eta gainak daude hor, gaixo askore, badakile igual buelta ez dioela guztiz emango, ez da? Bai. Zuretako ere unkigarria izan behar du hori, ez da? Bai, ninoanean normalen ez dut ikusten berriro paziente bardina. Baina, claro, ez dakizu zer gertatu da nahiekaz. Bakarri dakizu soazenean eta hor zauzenean. Baina egin barko esan gehiagotan ikusten oso polita da. Eta eskertzen da asko. Baina musikari bat entzat bai jakitea entzulei ez dakit, aldatu aldutzi ez zula zeuzer barruan. Da como que musikaria oso zituta jotzea eta gero joatea gure etxera eta ez dakigu entzulek zer pentsatzen da ben. Gu jotzen dugunan inguruan. Baina, kero, ospitale batean ikusten dozu zer reakzioak, edo jendeari ateratzen dako esatea zuri zeuzer. Orduan da oso polita eta esperientzia oso polita musikari batentzat. Ze hona. Bai. Eskerrik asko, indezun proiektu gatik, teiten desuna gatik. Bueno, gusten dela bana pizka moitzen dezula, pizka moitzen dezua, Ez ka apurbeta hundia, horregatik. Bai, txikilla horrek asu nahi bazu, Bueno, lagunak, hemen txe, lehen da biziko urratzak eman ditugu. Barazki guztik martxan dazkau, hemen txe, arrautzak ere egosten, eta bitarten jungo gea, mala bolta. Ikusiko zue, ze errezeta ederrak iteituen, eta gaurkoan ebai paregabia. Guazen ikastea. Haupa, eguerdion, gu Mikel eta Jurri gara, hemen gaude Bilboko erdi-erdian, plaza Biribilaren ondoan, eta hau malabolta da, gure pasta jatetxea, etorri ezagutzera. Malabolta zabaldu zen, 2024ko aste nagusian, hemen Bilboko jaietan, Mikel eta biok zabaldu genuen, aspaldiko proiektu bat zen, umetatik laguna gara, eta beti ibili gara ideia horrekin jolasten, noiz sortu jatetxe bat, bera sukaldaria da, irakaslea naiz, baina bion artean amets hori izan dugu, eta azkenean gauzatu genuen. Malabolta da pasta jatetxe bat, baina ez da pasta italiarra. Ematen diogu buelta bat, eta horti datorri zena, modu batean, malabolta da buelta bat, baina gaiztoa, buelta gaiztoa ematen diogu pastari. Orduan egiten ditugu platerrak pasta freskoarekin, pasta italiarra da, baina egiten ditugun errezetak Mikelen ideia dira eta daukateolako kutsu berezi bat. Izatez lokala taska zahar bat zen eta hori probetxatu nahi izan dugu. Orduan dauka barra bat, non pintxoak saltzen ditugun, baita ere pintxo bereziak, baina gero daukagu saloia kale mailan eta bigarren solairu bat, beste mai batzekin.
Eta iruditu zitzaigun lokalari ematea holako toke berezi bat, grafiti bat egitera baki genuen. Kontaktuan jarri ginen Aztarnak grafiteroekin, eta gure ideia kontatu genien, nola nahi genuen zerbait berezia gure simbolokin, hemen dena ikusten duzu ez, Bilboko gargantua, Unamuno ere dago hortik, berritzarraken gauza, kortaturenak, gure gaztetasuneko ikurrak jarri ditugu bertan. Gure oferta edo aukera gastronomikoa da batez ere pasta, badauzkagu sarrerak eta postreak denak etxekoak, baina plater nagusia dira pasta freskoak. Guk egiten dugu pasta lokalean eta errezetak dira kanaiak, bereziak, buelta batekin, eta normalean izaten dute munduko beste sukaldaritza batekin fusio puntu bat. Eta bilatzen ditugu izenak sugerenteak izatea, apur bat deitze atentzioa, ez? Nik uste dut gehienak edo denak Mikelek aukeratu dituela, ez? Bere imaginazioarekin, daukagu adibidez 3 tomates y un chorizo, Al Capone in Japone, daukagu Transtai, badira beti izen bereziak gelditu egiten zara, ostra, ze izango da, ez? Hori da. Eta orain nahi badozue, joango gara gaurko errezeta egitera, gustatzen zaizuen. Hemen gaude orain Mikelekin, nire bazkidea eta sukaldaria, eta prestatuko digu bakaloka platerra, bakaloka edo beizoroa. Hasiko gara errezeta egiten, dana berez sukalki errezeta tradizional bat, baina moldaketa txiki batzuekin, zezartzen diogu irugiarra. Azten gara lehenengo okela markatzen, eta usteko apur bat okelaren zaporea lapikoan, eta gero botatzen ditugu barazkiak. Barazkiak suabe egiten ditugu, eta eginda daudenean ardoa botatzen dugu apur bat desglasatzeko, eta urakin estaltzen dugu gisatua. Horruzten dugu 3 ordu inguru, eta azten da bigarren fasea. Gertatzen da jatetxea zabaldu genuela Bilboko jaietan, eta egun horietan saldu behar dena dira bokadilloak. Eta okurritu zitzaigun egitea sukalki bokadillo bat. Eta izan zuen kriston arrakasta, jende urtero etortzen da hori probatzera, da hori ikusita pentsatu egingo dugu pasta italiarra euskal sukalkiarekin, eta hori da gure bakaloka platerra. Izatez hau da gehien saltzen den platerra, nik esango nuke bigarrenaren bikoitza baino gehiago saltzen dela, da oso arrakastatxo. Bigarren fasean egiten duguna da irugiarra sartaginan egin eta egindako okela irugiarrakin nahastu. Eta bertan botatzen dugu tomatearen saltza. Hor utziko dugu dena egosten, bateatu dadin da zaporea hartzeko. Behin sukalkia eginda daukagula, pasta egosi behar dugu. Pasta guk egiten dugu gure etxean, etxeko pasta da, freskoa egunero egiten duguna, eta pasta egiteko erabiltzen ditugun osagaiak ekartzen ditugu Italiatik. Italiako semola da eta irina, arrautzekin nazten dugu eta egiten dugu pasta freskoa. Kasu honetan, bakaloka egiten dugunean erabiltzen ditugu rigatoniak. Badaukagu jadena prest, eta orain egingo duguna da platerra montatu eta orkestu. Egiten duguna da rigatoniak nahastu lehen egin dugun sukalkiarekin, egiten dugu mantekatura, biak batera nahazten dira zaporea pastak hartzeko, gero horren gainean botatzen duguna da albaka olio bat eta txipotleketu olio bat, eta bukatzeko grana padano birrindua eta tipulina zatitxoak. Joseban Company, ikusi duzue, hau da gure bakaloka edo beizoroa platerra, gu hemen geratzen gara eta zue jarraitu sukaldatzen da, badakizue, behar baduzue izen bereziren bat platerrarentzat, deitu Mikeli. Agur, hurrengo arte. Hau, pabigote, eta hoi plater berezia, sukalkia, zuri gustatuko sukalkiare bai, ez da? Eta sukalki pastakin ja, tremendo. Earra. Besarka da hondi bat, eta ze gauza earra egititu zuen. Jarraitu horrela, eta guk hemen jarraituko dugu, aldeun herrian. Hemen ja, barazkik egozten nahi dia, behitu zeitzuran hartzen nahi dian, hortxe jungo dia txiri. Xamurra geratu behar du, baina ez da oso egozita ere, Inbiar deuna doain da, behitu, arrautzak hemen daude egozten, nik txibila garbituko ditut. Tximbiroiak, lekeition bestera batea esatea, nola esatea zure erretan? Txipiroiak. Txipiroiak, bale, ondo. Ingotena da, gero, hau egozi, baina hori zeituan egoztea. Eta zuk patxoia garbituko zu, bale? Garbitu, eta gero tiretan moztu, bale? Garbitzeko, behitu, ontzi baten jarriko hemen ur mordo bat, eta zuk ingotuzuna da, ostokatea hortikan, hori da asa txinatarra. Eta oso xamurra da. Eta bakarrikan bakizue. Baratzan egoteala,
hortuan, eta inbertzaio behitu. Ikustezu nola dakan lokatza eta pixkat. Uretatik pasa, ondo garbitu, eta gero tiratxotan moztuko duzu horrela, bale? Bale. Ana, Juliana erara. Ondo. Bale. Beti, barazki guztik, ondo garbituta, hobeto, ekologikon baldin badia alde bolajan, baina lokatza ez egu asko gustatzen, ezta? Bueno, orduan bertara sartu, garbitu pixkat eskukin, eta gero hemen moztu. Eta ingoitu goiek salteatu, eta baitare txibilak gio dena elkartzeko. Bueno, proiektuan izena. Bai. Nola da proiektuan izena? Proiektua deitzen da Bihotz Doinutan. Bihotz Doinutan, ze polita ez da? Bai, egia zatera, behitu nahi neuen, izen bat erakusten zeuena egiten dodana eta egin nahi dodana. Zer, azken finean da musika partekatzea beste batzuekin. Orduan, bueno, nintzen pentsatzen ze izen jarri. Eta Bihotz Doinutan da, ze nik doinuak egiten dodaz, baina doinu horiek ateratzen dire bihotzetik. Orduan hor. Arreatik garren eman izen hori. Filosofia ere bai ikasi berdezu, Gozatzen zait filosofia. Vale, ona. Eta hortan datza, bakarrikan hospitaleta jun, bueno, bakarrikan, hospitaleta jun eta han lagundu bihar du nahi. Bai, oza, proiektua momentuz da Galdakaoko hospitalean jotzen dudala. Ze pentsatu neban bai, oso polita izango zela ere, goitzetara iramatea horrelako ekintzak. Ze eske musika egia esatera da gauza superpolita eta egin beharko zela leku gehiagotan. Eta ez bakarrik musikariek musika arloan. Osa, egitea bai gizarteko beste leku batzuetan. Bale, eta gizarteko beste leku batzuetan eko zenun zure proiektuakin junarea, edo behai ere bai erakutsi musika egiten edo zer da helburua? Bai, oza, badagoz lekuak, logikamente, badagoz lekuak erakusten dena nola egin musika, nola ikasi, eta, klaro, ikasi behar duzu ondo egiten jakiteko. Baina nahi dudana da egitea, eta gustatuko litzarakena, da ikastea eta aztertzea nola musika laguntzen duen gizarteko leku desberdinetan eta nire arloa da ospitaletan eta zientzia orokorrean. Ze ona. Bueno, eta zune dezu baina neurozientzia ikasi, ez da? Eta? Nun ikasi behar dezu, nola burutu behar dezu hori? Beitu, neurozientzia da burmuineko zientzia. Eta nik ikasi nahi dut hori, zen nahi dut aztertu zelan afektatzen duen musikak burmuinean eta zelan lagundu alduen musikak burmuineko arazoak dituen pertsona ez izatea hain txarraien egoera. Ze ona. Eta, baina musika, ja alde bat eutzi duzu, musika ja nahiko ikasi duzu, edo musikaren arloan ebaina duzu jun ikasten gehiago? Musika, nik entzulta hau askotan, musika inoiz ez duzu amaitzen ikasten, beti daukazu zerbait berria ikasteko. Orduan, inoiz ez dut pentsatu musika ustea, ezin izango nuke. Ze beti izan da nire bizitzan parte, orduan, imposible. Ondo, eta? Zenbat urte da eskazu, guen orduan unibertsitatea jun behartzea? Bai, orain unibertsitatean hasiko naiz. Eta, nun hasi behartzea? Bakazu ja plaza, no? Eta jun behartzea? Baukat plaza. Bai? Ba, behitu, hartu naute Bostoneko New England Konservatorioa. Iepa, benetan? Bai. Eta neurozientzia eta musika, dana ikasi behar dezu? Ba, behitu. Eta loin behar dezu, edo... Nik uste dut denbora eukiko dudala ikasteko. Baina, orain ikasiko dut musika, baina pentsatu daukat parean jarraitzea zientzaren inguruko proiektuekin eta ikasketekin aprobetsatuta Bostonen nagoela. Zenbat iraun behar dut, zenbat urte iraun behar Bostonen? Karrera dira 4 urte. 4 urte? Bai. Eta eskazu guen 18 urte? Bai. Eta zein berezu, karrera batea, o 4 urte aurrena, eta geho bestia beste lau, eta 8 urte pasaran, edo zendar burua? Ez dakitzen dan plana, baina mobetuz dakit, esperientzia hor konservatorean izango dela superona, ze hor daude musikaria guztia dagoz super emozionatuta ikasteko musika. Osa, musika da gauza super polita, eta musikarikin zaudenean nabaritzen duzu emozio hori. Eta, klaro, musikariak izan da ere daukagu, ezak sentsibilitate hori edo, ze, klaro, musikan guk azalaratu behar ditugu emozioak. Orduan oso polita da musikarikin egotea. Eta zate izun di musikaren naizela. Ona. Bai, notatzea, holako posi gaude gure bai zurekin, Baina bai, musikariekin, beste vibra berezi bat sortzen da horrez, da? Hori da, bai.
Ondo. Hau zelan doa? Oso ondo zoaz. Porque dira un poco... Bueno, ondo, Oso ondo. Hori dio salteatuko dugu, txibilak bai salteatuko ditugu, eta dana elkarrekin gero, sartuko dugu dana horregosten nahi dan barazkitara. Bueno, eta, orduan, uda pasata ja zoaz, txitxarek martxan ukiko dituzu horrez, eta? Bai, horaziko naz, iraian. Iraian zoaz. Iraian aztenaz, bai. Eta, nanai arreba gehiago dazkazu? Ke ba? Bakarra? Bakarra. Eta guraso bakarrik utzi behar dituzu? Gurasoak... Berrion nobio bilakatuko dira? Pero, oye... Edo triste hongo dira, beti aukera... Zein etorriko da gehionea, zu, behaiek gara, o nola moldatu behar zeate? A ver, nik uste, haiek ja pentsatzen ari dira, osea, ez da izango gauza berria dagoz, como mentalizandoz. Baina oso positagoz. Eta, bueno, apura triste, baina... Alaban ibilbideo paroa dator, eta, guain ikasi behar dezu, egia esan. Bai. A ber, bizita guztian dago ikastia, eta ikasten jarraitzia, baina guen zaude sasoian, eta eman egurra, zeatik gero lan munduan hasten zea, eta gero berandu izatea ia. Bai. Gero ia, bakizu. Eta gero kompetentzia hipoteka, bikotia, bestia, eta gero ia ikasteko, demora gutxi. Guen, aprobetxatu. Bai. Ondo. Bueno, eta zu, noiz hasi zinean musika ikasten? Zenbat urtekin hasi zinean? Ni musika ikasten hasi nintzen 3 urtekin. 3 urte txokin? Bai. Benetan? Benetan. Oinez ikasi bezain azkar, ja. Pues parecido, bai. O sea, ni hasi nintzen musika ikasten Bilboko koralean. Eta hor, ume txiki laguntzen diete musikaren munduan sartzen. Hasieran, oso txikia zarenan, zer egiten duzu, perkusioa eta horrelako soinuak eta zaratak eta hori. Eta gero, hortik joan nintzen Bilboko kontserbatoriora, eta hasi nintzen biola jotzen 8 urterekin. 8 urtekin ja biola jotzen, Ze hona, eta hori, zure guraso musikariak dira? Nire gurasoak ez dira musikari, nire ama da abokatua eta nire aita itzeltzaia. Baina, bueno, nire amak ikasi zuen ere piano, oza, ez zuen egin karrera, baina ikasi zuen piano. Eta badaki piano jotzen. Eta zu biolaz gain, zer instrumento gehiago jotzituzu? Bueno, nik ere piano jotzen du, baina nada que ver, o sea, pianoa da un poco lo básico, ze musikari jakin behar dugu pianoa jotzen, baina... Lo básico da pianoa? O ja bero oso zaila da pianoa, eta? Pianoa dinot, o sea, badaki jotzen, baina ez biola bezain ondo, ni, o sea... Vale, ez dituzu hainbeste ordu sartu, ez da? Keba. Baina oso kurioso da, zegatik erabaki nuen biola, zei urterekin ikusi nuen violin bat lehen aldiz. Eta, esan nuen, gustatzen zaitau. Eta gero ikusi nuen biola bat, eta esan nuen... Hau gehiago. Bai, esan nuen, behitu, honen soinua da violinaren, obea, baina bikoitza. Bai, Eta konturatu nintzen, biolaren soinua zela oso berezia, zen gizakiaren, abotzaren, zera, registroa edo. Bai. Orduan, esan nuen, hau da nire instrumentoa. Eta arabaki nuen eta hasi nintzen, biolarekin. Eta, adibidez, biola eta biolinen artean nik ikusten dut, biola da pixkata handiagoa, ez da? Bai. Ni horta zenteatzen ez. Bai. Baina soinu aldetikan, hainbeste desberdintasun dago ere bai? Bai. Eta oso kuriosa da, biola da instrumentu oso importantea, orkesta batean, ze egiten du batzuetan violinaren eta txeloaren arteko, dago como erdian. Orduan dauzka papel oso importanteak. Ja, dana elkartzeko, ez da? Hori da, bai, biola dena elkartzen du instrumentua, eta musika de kamera da talde txikia daudenean, musikariak. Eta hor ere, biola da instrumenturi garrantzitsuena, ze dauka harmonia eta dauka basea. Eta ez da biolina bezain famatua, baina izan beharko litzateke ze oso polita da. Eta irati, biolakin, adibidez, zu bakarrikan ibiltzen zea, en hospitaletan, orkesta baten ere jo izan dezu, jotzen dezu? Bai, behitu, aurten izango da, 3. aldia Suitzara noala, orkesta batera, musikako festivala itzen da, Berbierreko festivala. Eta hor dagoz, hainbat orkesta, eta hau da 3. aldia noala junior orkestara. Eta hor dago mundu osoko jendea, elkartzen gara hor, eta egoten gara ia bete bat jotzen, eta ezagutzen jendea, eta super pasada bat da. Txokolate pixkate jamos. Hori da, bai. Oso ondo jaten da.
Ni Suitzan egonda nago. Eta behitu, egon beti jende galdatzea izan, ni naiz txokolaterua eta pastelerua. Eta juten naiz galdetzen duten jen, ni Suitzan egon ikasten, bai ez, eta beti dana pentsatzen dut txokolate egiten. Baina egon ikastaro bat egiten ogiana. Bai, ogiare bai oso hona egiten du. Ikaragarria, ogi ilunak, beltzak, ekologikon, espeltadunak, eta gila asko ikasen nun. Txokolate gehiago inun jan, ikasi baino gehiago bai. Nik ere ezin neban eta karri neban. Familiantzat bai txokolate. Hombre, Suitzatik etorri txokolate gabe, Bueno, lagunak, hementxe, indeuna da, dena prestatu, gero hau salteatu behar ditugu, arrautza bai zuritu behar ditugu, txibilak bai salteatuko ditugu, eta bitartian jungo geha, gure lorezainaren gana. Loli lehen gana, Gorbeia lorezaintza handago gure zain, eta gaurkoan asko jakotziko du. Goazen ikastea. Kaixo, eguardion, Loli zein Argarate naiz eta Gorbeia lorezaintza zentrotik gaur zer? Gaur ezagutu behar ditugu piperrak, ezagutu behar ditugu alegria gineanak eta menta. Guazen da. Eta ekainan gaudenez zer? Piperrak, gineanak, mentak, egia da garaiontan ja gure jardinetan, balkoietan, baratzetan denetik baditugu. Adibidez, nik piperrak bitxandatan sartzen ditut. Batzuk sartu nituen ja, eta orain ja ditut azkenekuak dendan, orduan sartu behar ditut hauek. Adibidez, Ibarrako piperra, variedade berriak daude. Ñora piperrak, zer gehiago ditugu hemen, lengua de baka edo deitzen den piperra olako gorri, potolo bat da, hoiek sartuko ditut baitare, piper txuriren bat baitare. Hau berria da niretzat, piperra txokolate bezala izenakin dator, ez dakit seguro zer den, baina betikoa sartuko ditugu eguzkitan ongarri mordoska batekin, goxo-goxo, lehenengo txandakoak hasiko gara poliki jasotzen, oindikan ez, baina haiek bukatu orduko bigarren txanda izango dut. Zer gehiago, alegria gineanak. Badakizue alegria gineanak ere eguzkitan ongi egiten dire, baina adibidez hemen bi variedade ditugu. Betiko gure alegria gineana, eta gero badago beste variedade bat sunpatien zezela izena du, eta sunpatien zorrek eguzkitan ongi egiten da. Zer gehiago dugu gure betiko alegria txiki hauek egia da goizeko eguzki batekin edo arratsale erditik berako eguzki batekin nahikoa dutela. Zer gehiago? Mentak. Mentak, udaran nik behintzat matxe ditut pila bat eta gure bezeroak ere bai. Mentak balio digu alde batetikan itxian eukitzeko mojituak egiteko, postreak egiteko, gaur egingo dugun bezala, besterik gabe uretan sartu eta alako urtxarro polit bat egiteko. Mentak salduenak dire espigata, piperita, eta gero izaten da baitare menta txokolate bat. Hori Joseba jakingo du, oso gintzan eta erabiltzen dute. Menta bat da, hibrido bat txokolate zaporearekin. Orduan besterikan gabe, gaur erakutsi nahi dizuet, nik nerumiak txikiak zirenean itxian egiten gendun. Besterikan gabe, urtxarro bat, hau edateko da, Ordu ni lasainago, zertik nik hemen dakaten nere menta eta nere alegriak ekologikoak dira. Orduan begira, sartu behar ditugu menta osto batzuk, haze usaia duten. Menta osto batzuk, begira, ze politia, sartzia badakazue, naranja pixka bat, edo limoia zala. Sartuko ditugu loretxo batzuk, begira, ze politia, Batzutan gertatzen da etxian umiak ura ez dute edan nahi. Hola, goxo-goxo niguatzen ez gure etxian politia egiten gendun, aber zeinek egiten zuen hola urtxarrorik politiana, irazte politia. Badago edatia edo jatia, bai piperra eta bai lorea. Hemen egia da izan litekela bian limoia edo naranja pixka batekin, baina kasu hontan egin dugu piperra eta loreakin. Besterikan gabe, umian dako nik uste politia dela, tontakari bat da hau egitea, erresa da eta merkea da. Freskua, menta zaporea daka, egia da denbora gehiago baldin badu, zapore gehiago hartzen dula, osasuntxua,
eta denan gainetik polilla. Horrengo batian beste zerbaitekin ikusiko dugara. Agur! Eskerrik asko, Loli, egia esan, zenbat ikasten egian zurekin, eta zenbat ikasten jarraituko deun. Eskerrik asko, eta badakizue, loratu nahi badizue, zuen terraza, jardina o balkoia, Loli aneongoa gorbean zuen zai. Bueno, gu gurian jarraitzeko, behitu, Ze itxura harratzen nahi da nagoia, Hemen ja pasta botatzen deunia, guain salteatuko ditugu bai patxoia eta txibilak, gero sesamo gainetik bota, eta arrautzak hemen dazkat hotzetan, ez erratzeko. Zurituko dituzu, hauek? Vale. Vale, beitu. Hauek zuritzeko ere, bol bat emango izut urakin. Bere bai parra guri atezu, ziztezu arrautza golako, arrautza favorratea, ose. Bueno, hemen, ingo deuna da, ura jarri, zaltikan, kaskatuko dituzu, kra, eta gero guretan sartzen badeu, erresago askatzen da, bale? Vale. Baina nik kaskatu duzu. Zuk. Baitu, hau ja pixka kaskatu da. Baina guztiz kaskatzen duzu, Vale. eta gero barrun sartu, eta horre ukitzen dute geruza fin bat, Bai. eta geruza horretatik heldu behar da, bale? Vale, ondo. Bale, zu nobetoena ateatzeko. Bale, nik hemen batzu ja pikatuko ditut, bi sartai martxan jarri, eta bagoaz. Bueno, badakite bai, pelikulan baten edo latea zehala, ez da? Bai, baina... Baina, ze? De figu. Figurantek, bale? Bai. Ze tokatu zitzaizu nitia, ze pelikuletan? Egon naiz en los domingos, pelikula garrantzitsua orain. Bai. Eta zira serie batean. Zira Mario Dueñas idazlearen liburuaren serie egin da bela. Vale. Eta nolatan, zeunden apuntatuta lekun baten, edo nola izan da areaino iristeko bidia? Oso kurioso, izan da ze. Hasi zen nire ama apuntatu zen. Beha ere bai juntan, bio juntzinaten. Bai, no, nire ama izan ni baino lehenago. Figu izaten. Eta bera ja, egin zituen ez dakit, 4 edo 5 pelikula. Vale. Eta esan zian, nahi duzu zure izena jartzea ere. Baina eman dut. No, bai, eman zuen. Eta nire amonaren izena ere jarri zuen. Eta orduan, joan gara 3. Benetan? Bai, 3 egin ditugu pelikula. Bueno, nire amamak eta amak ni baino gehiago, ni bakarrik bi. Baina haiek ja ez dakit 4, 5, edo 6, edo, pila bat. Bikain. Eta nola izaten de hori, adiez, luzea izaten da, pentsatzen dezuna baino zailagoa, emateu bai, zerreza horratzean jarrita, baino batzutan nekagarria egiten da, ez da? Bai, hori egon behar zan igual egun osoa, grabatzen. Ja. Apurtu zaita arrautza. Bai, erdin du, ego moztu inbiar deu, goxua ongoa berdin. Eta, bai, igual, oten zara, egun oso, jaten zara goizeko 8etan, eta arratzaldeko 8etan amaitu. Eta toma berdina 5 aldiz, egin. Ze ez da ateratzen ondo, lehenengo aldia. Eta lehenengo alditan da estean ateratzen, zenegatik, aktoren gatikan, kamaren tekniko gatik, figurante gatik. No, figu, portatzen gara guztio oso ondo. Da, aktoren kontua. Ni horretan ez naz hartzen. Baina, oso divertigarria da, eta ikustea, eta adibidez zira honetan, izan zenez, 1900 eta... Uztut 45 edo 46 garren urtekoa. Joan ginen jantzita, oso berezi, ez ginen joan arropa normalarekin. Eta, klaro, entre makillatzaileak eta gero horrazten zaituz eta jartzen dizute arropa berezia. Hor ondo pasatzen duen. Bai, oso ondo. Bai, beste modu batea ikusteko pelikulen mundua, ez da? Bai, eta ikusten duzu zelan gertatzen den dena hor barruan. Zeka, ez da, guztiz ezberdina da. Kanpotik ikusten duzuna eta gero zaudenan barruan. Bai. Eta, ze aktorekin tokatu zaizu eta ze irutu zaizkizu aktoreak? Aktore, eski nik ez ditut ikusi hurbilez. Ni jartzen dinduten hor, baina, sin más, ez nuen ez aukerarik hitz egiteko. Ja. Bueno. Bueno, hauek, erditik moztu, iriki eta berriro erditik moztu, bale? Vale. 4 pusketatea bakoitzotikan. Bueno, eharki goaz. Eguraldia ere orkestu zenun, Txoritxiki bakaten mendanetik esateiten anik, Bai. Zer? Ando nire. Ez zinan gogoratzen edo zer? Ando nire. Hori izan duela asko, ja,
Baina bai, Andonirekin eta Zuaitzekin egon nintzen be bai. 2019 izan zan. Eta, superando pasatu nuen. Neska txiki bat izango zinan orduan, ezta? Bai, 11 urte. 11 urte txokin. Bai, oso polita izan zen. Beretan bai. Jo, no sé, inoiz ez nuen egin hori, eta lehenengo aldia, eta eramaten haute guraldia orkestera, eta nik ezer jakin gabe, esan nuen B borraska, B beroa, Afrikako aizea, horrela. Ondo. Bai. Bueno, eta zehose ingo zenun, telebista gehiago, pelikula gehiago, gustatzen zaizun mundu hori ere? Bueno, esperientzia bat da. Osa, ez dakit, ikidituan esperientziak, orain arte ondo. Orduan, egin behar badut, pues egingo nuke. Baina musika gustatzen zaik gehiago. Bueno, hemen dena martxan dakau, Txibila bota ditugu. Hemen nudelsak barruan daude. Hauek barroa dijoaz. Nudelsoie bota ditu bukaeran, zeatik gano, 2 minututan ja iten dia, Biguneak egoten dia, eta 2 minutun inda daude. Guain, hauek bota gainetikan. Eta hau, ja nasketa prestatuta dakau. Bueno, Ameriketa zoaz, ez dakit ja ingelesa soberan dominatzen dezun, baina korearra ikasten aizea. Oso desberdina da korearra, ez da? Ingelesa nahiko ondo, eta prestatu ditut azterketak eta material guztia, joateko estatu batuetara. Baina korearra da oso informala, egiten dut con Duolingo. Duolingo aplikazioarekin, eta egiten dut ze... Bai, nik euskeran bezala, eta erderan, da inglesen, ni bai, hola, Daniel nola ibiltzen naiz. Bai, gustatzen zait Korea da kultura exotikoa, guretzako. Ja, guen gazten artean puri-purian dago, ez da? Bai, K-pop eta K-drama eta hori dena. Bai, jarri beharko naiz. Eguneratu beharko naiz, bai. Nire alaba eta horra biltzata, ibiltzen diare, bai, eta ama. Jarri beharko gau, zer remedio. Bueno, hau martxan dakau. Ez dakit, saioa bukatzeko hori gero platerian jarriko deu gainean. Betu, hemen jarriko deu. Hola, nudelsak, nasketa guztiakin, sesamo pixkat, arrautza, eta geho peresil pixka gotako jaure arginen ikutu eman berko jauta. Vale. Jokozu biola, bukatzeko gure saioa. Apurtza, bai. Bai, venga, ezin hobe. Bueno, Irati, ze joko dezu? Programa ondo amaitzeko, txoriak txori. Txoriak txori. Oh, ze ona. Futbol zelai baten hola partidu bat atea eta gero bezala, ez da? Platera ona atea zaiguta. Bueno, ekin, irrikitan gauden zuteko. Ona! Eskerrik asko. Zuri. Ze ona, eta ze gauza da, gaina oioi purdia jartzeun oietakua. Bueno, peresilia, sesamua, eta platera listoak hau. Guantxe, beste bat prestatuko, bakoitza bat jateko, bale? Betxere dituko da gaur egun ikusten, eta platerakin goxatzen. Eskerrik asko lagunak horretatik. Agur! Agur!